Gure erronka urrengo urterako eta urrengo urteetarako aurten hasi garen dinamika honi jarraipen bat ematea da, batez be. Hizkuntza politika jarri dugu, Euskara Batzordea sortu dugu eta modu ordenatu batean hasi gara orain euskera enpresa barruan sartzen, ez? Estrategia barruan sartu dugu eta orain gure duguna da jendeak barneratzea zergaitik eta zertarako dagoen euskera gure enpresan, ez? Guren jatorrian eta guren hortasunean hor dagoela eta horrek badaukala balio bat askotan ez neurtzeko zaila dena, baina onura asko ekartzen gaituenak. Hori da gure erronka. Euskara ikasteko aukera jende asko hartu du eta orduan bikainerako bide hori egiten gabiltzan einean joango gara zuen laguntzakin bideratzen. Beste hizkuntzekin harreman handia daukagu, ezta? Baina agian bertan gaudenak eta etortzen direnak lehen ikutu hori, lehen egunon hori, lehen gero arte edo lehen denon artean finkatzea. Gure moda desfilean pilota zen oreka zen gaia eta pilota inguruan. Eta beti erabiltzen ditugu apur bat aukera horiek ere euskara kanpora eramaiteko bisibilitate eman emaitea euskarari moda mundu hortan, kokatzean horazbait. Enetako importantena barnean guk egiten duguna, zenta ez du balio aldigerakatzea edo ez du balio hori komunikatzea gu barnean ez baldin badugu bizitzen. Orduan gehien zaintzen duguna gu taldeak euskaraz aritzea eta dinamika hortan izaera aipatu duzu eta nortasuna izan dadila ere taldean eta benetakoa.